Edukandirekin amaitzeko, ikusiko dugu azkenengo aukera. Quiz questions. Normalean izango dira galderak, lau erantzunekin edo nahi ditugunekin, erantzuteko. Ikusten duzuenez, aplikazioa nahiko erreza da, gauza gutxi dauka, baina momentu batean, beste era batean planteatzeko ariketa batzuk ondo egon daiteke. Gainera, dauka beste desabantaila bat da, hori ezin dugula lortu emaitzak. Ezin ditugu lortu eta ariketen emaitzak ez ditugu jasotzen inon. Bueno, venga, frogatuko dugu azkena, bit questions, berriro hemen jarri izena, jarriko diot quiz, eta hemen galderak, eta kreati. Eta hemen, berdin, venga, izango dugu berriro irudiak ezin erabili ez da soinuak ere, orduan beti egin beharko dugu galdera test bat erabiliz, hemen jarriko dugu galdera, berriro erabiliko ditut batuketak harin egiteko, eta gero erantzun desberdinak. Lehenengoz jarriko dugu ondo dagoena, asware jartzen du, eta gero ematen dizkiegun beste aukera batzuk. Orduan, horrela, joango gara montatzen, badaukagu lehenengoa, momentu batean eginda, gehituko dugu beste bat, galdera izango da 3x3, ez kontuz, galdera hemen, 3x3, eta hemen da erantzuna. Orduan, 6. Aukerak emango diegu, dizkiogu, beste aukera batzuk, eta aurrera egingo dugu. Berriro beste galdera bat, kontuz, lehen gertatu zaidana, hasi behar da beti goian, galderetan edo, eta hor, kuestion, hor bertan jarri galdera. Orain jarriko dugu 5x5, erantzuna izango da 10, eta gero joango gara ematen beste aukera desberdin batzuk. Hemen ez dakit eskatzen duen minimo bat, 3 eta ja eginda daude, orduan ja frogatu alditugu. Hemen agertuko dira, bakarrik agertzen da hori, multiple choice, hori bakarrik agertzen da, jolastuko dugu osoa, hemen lortuko dugu emaitza noski, baina gero uste dugut, begiratuko dut orain, inon ezin dela jarzo. 5x5 dira 10, mugatua dago denbora, hori ikusi alduzu, puntuazioak emango du denboraren arabera, 2x2 4, eta amaiturik dago, hau irakargarria izan alda chat momentu batean, ezta? Pizka bat hori mugitu edo hau joaten da betetzen lortu arte, puntuazioak baitare ematen du denboraren arabera, zenbat eta denbora gutxiago puntu gehiago, eta orduan nahiko ondo egon alda. Hemen badaukagu soinuak entzeko ala jartzeko, hemen pantalla osoan ikusteko, arbe digitalean egiten badugu hobe egitea pantalla osoan, eta, naiz eta simplea izan, behintzat, ariketa desberdin batzuk ere, egin aldira, edukandi erabiliz. Joango gara txera, eta txera, baina esan dakoa, nik hemendik ez dut inon ikusten, hori, notak berreskuratzeko edo ikusteko edo ikasleek egin dutena, gainera ez dago non sortu gela bat edo non sortu ikasleak, amaitzeko eta berriro lehenengo bideoan ikusi genuen, baina berriro ikusteko nola partekatu eta gogoratu sare botoian sakatzen badugu, hor izango dugu linka konpartitzeko, partekatzeko, hori zuzen ikosteko nabigatzailean, edo txertatzeko kodea, site batean edo blog batean, txertatzeko zuzen. Baita ere oso errez.